Iruñeko udalak informazio kanpaina abiatu du mugikortasuneko ordenantza berria ezautarazteko eta garraio bidez berdinen bizikidetza sustatzeko. Udalak jarduketa bat eginen du mugikortasuneko ordenantza berria betetzen ez duten oinezkoen mila bosteunte erurogeita pasabideetan izan ere, ez dituzten libre uzten arauak ezarritako aurreko bos metroak. Udalak eskatutako ikuskaritzan hirian dauden oinezkoen 2060 bederatzi pasabideak zenbatu eta aztertu dira. Konzertuak ipuin musikalak eta aurrendako lantegiak Pablo Sarasateren ondarea bizirik mantentzeko aste honetan kontestable zibiboksean programazio anitza izanen da. Musikari ospetsuaren eriotzaren eunta amaikagarren urte kariaz. Dagoeneko zabali dago izen emateko epea urritik abendura bitarte 6 kirol egiteko den helduentzako igeriketa kanpainarako. Txibite lendakatia grande marlaska jarduneko barne ministroari elarazitio polizia koordinaziorako duen kompromisoa herritarrei zerbitzu publikoa eskaintzearen. Kultura garaikidearen bigar lehenengo ikastaro antolatu du Nafarroko museoak antatorren hilabetean. Kultura ondare eta artistikoetatik aratago doan arlo konplexoaren aberastasuna ikertzeko balio izango duen. lan autonomoaren bigarren azokak eunta hogeita bos enpresa eta establezimentu bilduko ditu Nafarroko gobernuak antolaturiko ekitaldiontan autonomoek beren lanak edo zerbitzuak aurkezteko aukera izanen dute, baluarten irailaren hogeita sortzian eta hogeita bederatzian. Beratik behobiara eginen den ibilalde zikloturistak mugaz gaindiko ederbidea, bizikleta bestaren inguruko jarduerei hasiera emanen dien. Hauzitegi nazionalean, saio amaituta, errugabetasun prinsipia urratu zaiela salatu dute alsasuko gurasoek. Gaurko eguneko titular nagusiak azalduko ditugu. Udalak informazio kanpaina abiatu du mugikortasuneko ordenantza berria ezaguterazteko eta garraio bide ezberdinen bizikidetza sustatzeko. Aste honetan Iruñako udalak informazio kanpaina bat abiatu du mugikortasuneko ordenantza berria ezagutarazteko eta hirian mugitzen diren garraio bide ezberdinen bizikidetza sustatzeko. Kanpaina honako baliabide hauen bidez da. Etxe guztietako postontzietan utziko den diptikoa. Araua, labur biltzen duen dosier zabala, sare sozialab, webgunea, iriko autobus, gerallekuetako markesinak, mupiak hainbat kaletan, bizikleta eta patinete elektrikoetarako txapak, zenbait bilabesaren errotulazioa eta kartelak, iri igogailuetan. Informazio kanpaina elebiduna da. Udalaren araudiarekin bat eta Euskarri hoietako batzutan herritarrek mugikortasun zerbitzori egiten dizkioten galdera ohikoena jasotzen dira. Arau testuaren inguruan baita sortzen aldiren zalantza zehatzak konsultatzeko aukera ere. Fermin Alonso proiektu estrategikoetako mugikortasuneko eta jasangarritasuneko zinegotzi ordezkariak ekimenaren xetasunak eskaini ditu. Izan ere, Iruñako udalak ekimenaren bidez herritar guztiei helarazi nahi die araudia, era praktiko, erraix eta zuzenean. Araudia iruña hogeita mar iri bihurtu nahi du, bizikleta eta patinetetarako mugikortasunera berriak planteatzen ditu eta unezkoen segurtasuna handitu nahi du. Kampainaren helburua da guztiek zer egiten alduten eta nondik joan jakitea irian barna mugitzeko moduaren arabera eta eragina izanen du garraio bide guztiek bide publikoan izanen duten bizikidetzan. Hortaz, elkarre errespetatu beharko dute horregatik, guztiagatik lelo nagusi hauek aukeratu dira. Hogeita mar baino gehiagora joatea debekatzen duen ikurra, kolore berdean iruña hogeita iria testua eta elkar errespetatu zesaldia ondoan dituela. Euskarri ezberdinak zabalki erabiliz herritar guztiengana iritsi nahi da. Izan ere, Iruñan barna mugitzeko era berriak herritar gehienei eragiten die. Erabilitako baliabide ezberdinak hainbat modutan sakontzen dira edukietan. Batzuk oinarrizko argibideak ematen dituzte. Aldaketa nagusiak ezagutu nahi dituztenentzat eta beste batzuk edukiak gehiago azaltzen dituzte xehetasunak sakonkiago ezagutu behar dituztenentzat. Iruñako herritar guztien gana iristeko diptiko bat editatu da, eta irurogeita amabos mila ale imprimatuko dira, hoietatik irurogeita mabi mila postontzietan banatuko dira, izan ere udalak, lehen jotzen du herritar guztiek ordenantza berriko oinarrizko xietasuna jakitea. Iruñako udalak egunero jasotzen dituen galderak eta. Alde batetik diptikoak irudik grafiko bat jasotzen du, oiko egoera kislatzen dira, iriko bidez berdinetan ematen aldirenak. Adibidez, pasialekuak eta ibai parkea daude marraztuta, hor oinezkoek dute lehentasuna eta A eta B motetako patineteak eta bizikletak ibiltzen aldirela azaltzen dute irudiek. Bizikleta bakarrik, batka kakotxo bos metroko tartea mantentzen alba dute aurreratzen alko dituzte oinezkoak. Tarte hori ez badago txirrindulariek bizikletatik jaitsi eta oinez aurreratu behar dute. Espaloietan ere oinezkoek dute lehentasuna eta edonolako patinete elektrikoak zein bizikletek bertan ibiltzean debekatuta daukate. Bizikleten kasu honetan izan ezik, eldu batek edo bik amala urteti berako adingabe bat lagundu bai dezakede. Infografia, infografia jarraian bidegorria jasotzen du non A eta B motetako patineteak zein bizikletak ibiltzen aldira. Eta berrogeita marreko erreiak. Ordenantza indarrean dagoela, berrogeita marreko bideak lotura bide handiak dira, bi errei dituztenak eta industrialdekoak. Irurogeita bedetzi dira guztira, hor txirrindulariek daitezke, errepidearen erditik. Autoek abiadura doitu behar dute txirrindularien nara xaxatu gabe iriko gainontzeko kaletan bezala. Ibilgailuek bizikletak aurreratzen aldituzte ezkerreko erreia erabiliz. Patinete elektrikoek bideoiek debekatuta dauzkate. Iruñak dauzkan seireun hogeita zortzi kaletako laurento hogeita amaikan da hogeita mar kilometro orduko gehieneko abiadura. Diptikoak iriaren plano hartzen du barne non kale gehienak nolakoak diren eta hoien banaketa jasotzen baita. Berrogeita mar eta hogei kilometro orduko bideen aldean. Bizikletek bemotako patinetek eta ibil galioak erabiltzen aldituzte, hogeita marreko kale hoiek eta errei bakarrekoak izanik. Ezin zaia aurrera hartu bizikletei. Argibide gehiago emateko konsulta dosierra osatu da ordenantzaren nola baiteko laburpena dena. Jarraian ongi ibili lelo nagusia hartuta hauek guztiak aipatzen dira. Ibilgailu motordunak gidatzea, oinezkoak, patineteak, irristailuak eta gurpil olak, mugikortasun personaleko ibilgailuak, hiri igokoailuak eta arrapala mekanikoak eta bizikleten mugikortasuna. Amaitzeko kuadro baten laburbiltzen da non ibil daiteken ibilgailu bakoitza eta beste batean Ez da hogarriak azaltzen dira jabe jakin dezaten zein motatako den beraiek dutena. Udalak jarduketa bat eginen du mugiko hartasuneko orrenantza berria betetzen zuten oinezkoen 1906 pasabideetan izan ere ez dituzten libre uzten arabak aurreko bost metroak. Udalak eskatutako ikuskaritzan irian dauden oinezkoen 2008 beratzi pasabideak zenbatu eta aztertu dira. Iruñako udala jartuk bat eginen du mugikortasuneko ordenantza berria betetzen ez duten oinezkoene mila bosteunte sei pasabidetan izan ere, ez dituzte libre uzten arauak ezarritako aurreko bos metroak. Iruñeko udalak eskatutako ikuskaritzaren emaitzen arabera, Iruñan dauden oinezkoen 2.000 bederatzi pasabiden, euneko irurogeiak daukate gune horretan ikusgarritasuna zailtzen duen zerbait. Gidariei pasabideak zeharkatzen ari direnak ikustea eragozten dielarik. Fermin Alonso proiektu estrategikoetako mugiko hortasuneko eta jasangarritasuneko zinegotzi ordezkariak ikerlanaren emaitzak aurkeztu ditu. Bertan, oinezkoen pasabideen aurreko bos metroetan onako aparkatze toki hauek zenbatu direla zehazten da. Lur gaineko, 2 mila leku mugikortasun urriko personendako berreunta amaika leku eta laureunta larrogeita amairu motozikleta leku. Moto aparkalekuez ez bezain batean, kontuan hartu dira bakarrik aurreko irumetroak izan ere horrezarritako tartea orokorra baino motza da zerrenda honako osagai hauek osatzen dute. Iruñerriko hiri garraioko berrogei temeretzi autobus geraleku, berrogei zamalanetarako eremu eta amabi taksigeltoki. Osagai hoiek guztiak kendu beharko dira eta tartea libre geratu ordenantza berrira egokitzeko. Ikerlanak ikastetxei eskenitako atal bereixe ere jasotzen du bertan guztira, oinezkoen zazpireuntela bat pasabide daude eta hoietatik laureunte irurugaita maseiak ez dute betetzen egungo ordenantza. Mugikortasuneko ordenantza berria abuztuan sartu zen indarrean eta oinezkoen segurtasuna handitzea du helburun, adibidez, oinezkoen pasabidetan. Gainera Iruña hogeita mar iria bihurtu nahi da eta bizikletarako zein patinetetarako mugikortasun era berriak planteatu. Azterlana arau testu berria indarrian sartu ostean eginda eta honela dio haren hirugarren artikuluan. Oroar eta oinezkoen segurtasunaren aldeko arau gisa debeku da oinezkoen pasabide orotara iritsi aurreko 5 metroetan aparkatzea edo geldialdia egitea zirkulazioaren norantzkoan zein eta horretan Ona azterlan horren helburuak iruñan dauden pasabide guztiak zenbatzea eta hien ezaugarriak eta egituraketa aztertzea hoietako bakoitza naiz ordenantza betetzen duten entze valoratzeko parametroak georeferentziatzea adierazle batez identifikaduta epe laburrean azterlanaren emaitza udalaren Bisor zig galoaren erakusteko. Eta lehentasun sistema bat ezartzea oinezkoen pasabidetan eginen den esku hartzerako urrenkeraz bezain batean. Pasabide bakoitzeko azalpen fitxa bat sortu da eta ura identifikatzeko kode bat esli zaio, Gainera, azterlanaren emaitza guztiak datu base batean jaso dira. Azterlan xeatuak auzokako informazio bilketa hartzen du barne. Horrek oinezko pasabide gehien dituzten ere muak ikustea ere albidetzen du. Zabalguneak laureunta berrogeita amabi dituztela txantrea irureunta irurogeita sei eta arrotxapea irureun. Beste muturrian hauek daude alde zarra emezortzi etxabakoiz irurogeita amazazpietaz pilagaina larogeita maika. aurreko bost metro libre oien okupazioan diena eduki eta hortaz ordenantza gutxien betetzen dutenetatik arrotxapea da lehena. Bertako irureun pasabidetatik berreunta bederatzik ez baituzte bost metro libre usten. Ez betetzeetan onako hauek ere daude euneko irurogeiaren gainetik iturrama, txantrea, milagrosa, buztintxuri eta sanduzelaik ikuskapenean alde zarrak ditu emaitzarik onenak, oinezkoen emezortzi pasabidetatik bosten bakarrik ez baitute ordenantza betetzen. Jarraian, hauek daude, mendilorri, azpilagaina, ermitagaina mende baldea. Kontzertuak, ipuin musikalak eta horrendako lantegiak Pablo Sarasateren ondarea bizirik mantentzeko aste honetan. Kondestable zibiboxen programazio anitza izanen da, musikari ospetsuaren eriotzaren egun damaikagarren urte kariaz. Irailaren hogeian mila bederatzireunta zortzikoan, baina hiltzen Pablo Sarasate biarritzen. Biolin jotzaile iruindarrak orduan irurogeita la urte zituelarik, nazioartean jaso zuen haintzat espena. Haren kompoziziak eta biolina jotzeko modua mundu zabalean ziren ezagon. Orain, Eunta maika urteren buruan, Iruña jaioterrian beti bihotzean izatzen zuen musikari, ospetsu honen lana aldarrikatzen jarraitu nahi da kondestable zibiboksean. Horregatik aste osorako jardura sorta antolatu da sarasateren ondaria zikloaren barruan. Ekitaldiek aurrei zein elduei zuzenduta, sarasateren figura eta utzi duen musika ondaria nabarmentzia dute helburu. Lehen proposapena ipuin kontzertua da biolinerako eta orkestrarako. Gaur ostegunean izanen da, Sergio de Andresek izanen du ahozko estena narrazio modlatzeko ardura bertan musika eta ipuina guztarduta biolin jotzailaren bizitzaren inguruan. Jarduera bere xiki lau eta bederatzi urte bitarteko aurre zuzendua dago, arratsaldeko seitan hasiko da, sarrera doan da. Urteurenaren egunean, irailaren hogeian, zura, kuartet, txirula eta ari laukoteak eta Beatriz Pomesek emanen dute konzertua kondestable zibiboksean. Hor, Pablo Sarasateren errepertorio zabalaren musika mugarri nagusia jarriko dituzten zungai. Hain zuzen, mila sortzireuntalar hogeian eta mila sortzireuntalar hogeita marreko amarkadetakoak, aipatzen dutenez berexiki emankorrak izan bait ziren, hainbat musika estetikak bat egiten zutelako. Konzertuak Pablo Sarasate argazki musikal bat izenburupean urte hoien argazki bat izan nahi du, hain zuzen ere eta Sarasateren sormen lanak horren garaikidearenarekin lotu. Eman aldia zortzitan hasiko da kondestable zibibokseko patioan, sarrera debaldeta leku guztia bete arte utziko da sartzen aurrentzako lantegi bat izanen da sarasateren ondaria zikloaren barruan, antolatutako azkin jarduera larun bat goizian irailako geita bata. Zortzi eta mabi urte bitarteko aurrentzat pensatuta, sarasate ezagutzeko saioa, biolin baten abenturak du izenburua. Parte hartzaileak musika munduan barneratutako dira, biolin jotzaile iruindarraren bitartez eta paperezko biolin bat, agertoki bat eta personai bat sortuko dituzte sormen jarduera horren helburua aurrek nork bere musika kontakizun asmatzea da. Lantegia kondestable zibi boxean bertan izanen da, amarretatiko ordu batetara. Guztira amabos leku aurrikusi dira hortaz interes dunek jarduera hasi baino, berrogeita zortzi ordu lehenago arte eman beharko dute izena, lantegiak bi euroko kostua dauka. Dagoeneko zabalik dago izen emateko epea, urritik abendura bitarte 6 kirol instalaziotan egitekoa den helduentzako igeriketa kanpainerako. Dagoeneko zabali dago izen emateko epea urritik abendura bitarte 6 kirol instalazioetan egitekoa den helduentzako igeriketa kanpainarako. Ikastaroak hiru hilekoak dira urriaren zazpitik abenduaren hogeira bitartekoak eta onako maila hauetan egin daitezke. Astapen maila, hobekuntza maila eta mantentze fisikoa. Interesdunek ube bikoitza FNN gidoia nif com webgunean eman dezakete izena, edo aurrez aurre Nafarroko Igeriketa federazioan. Aitzagerria plaza, lehenbiziko zenbakian kirolaren etxean, Nafarroko arenan, goizeko amarretatiko ordu batetara, edo arratsaldez bortzetatik zazpitara. Izena emateko kuota irurogeita ama zazpi euro da, astean bi saiotarako, astelen eta asteazkenean edo aste eta ostegunean. Saio bakoitza berrogeita bost minutukoa da. Kampaina honako instalazio hauetan eginen da. Arantzadi, Sanduzelaiko Aguabosa, Arrotxapea, Kirol Elkartea, Gelbentzu, Aguabide, Kirol Elkartea eta Txantrea. Arantzadi, Kirol gunian, eta Sanduzelaiko Kirol Irian, Aguabosen, txandatan emanen dira saioak. Astelen eta astiazkenetan goizez eta arratsaldez izanen dira eta astearte eta ostegunetan arratsaldez bakarrik gelbentzun aukera dago astelen eta asteazkenetan arratsaldez aritzeko izen emateko eta astearte eta ostegunetan goiz eta arratsaldez. Arrotxapea eta akoabiden ikastaroak arratsaldez bakarrik eskaintzen dira astelen eta asteazkenetan. Txantreak irole elkartean saioak goizez izanen dira astearte eta ostegunetan. Informazio gehiago jasotzeko interes dune bederatzi lau zortzi hogeita bi irurogeita mabi irurogeita bederatzi telefonora deitu dezakete edo Nafarroko Igeriketa Federazioaren uebikoitza fnn.gidoia nif.com webgunean konsultatu. Txibite lehen nakariak, rande marlaska jarduneko barne ministroari dio polizia koordinazio Rako duen kompromisoa herritarrei zerbitzu publikoa eskaintzearen, alaber leialtasunez lan egin nahi duela adierazi dio trafikoaren eta bide segurtasuna eta bide segurtasunean. Nafarroko lehendakaria Maria Txibitek Fernando Garrande Marlaska jarduneko barne ministrori helarazi dio herritarrei zerbitzu publiko eraginkorra eskaintzeko polizia koordinaziorako duen kompromisoa. Horrela lehendakaria berak naiz ministroak oso positibotza jo dute pasaden jezazpian egindako polizi koordinazioa, Bertan, foru zaingoak esku hartu zuen Guardia Zibilarekin, polizi nazionalarekin eta bestelako kidego polizikin batera. Horrez gain, lehen dakariak du foru gobernuak le, leialtasunez lan egina duela trafikoaren eta bide segurtasunaren gardentasunean. Txibitek onela azaldu Espainian eraginkortasun osoarekin lan egiteko gobernua behar dugu, jorratzeko dauden gaietan aipatu gardentasunean bezala aurrera egin alizateko. Hildo horretan, lendakariak adirazidu bera eta gobernua elkarrizketarako irekita daudela Espainiako gobernuarekin lan egiteko eta Espainiaia da jardundean ez dagoen gobernua duenean lendakariari bilere egiteko eskatu diola lantzeko dauden gaiek arintzen alegintziarren. Lendakariak Espainiako Golden ondoriekiko kezka partekatu du ministroarekin. Alaberri indarkeria matxistaren aurkako borrokarekiko konpromisoa helarazi dute. Hiru hilketak gertatu dira eta bi buruek salatu egin dituzte. Oro bat, administrazioak dituzten baliabideak gogorazi eta familiekiko elkartasuna adierazi duten. Eraberean txibitek ministrari kezka eta ezin egon adierazitio polizi inspektore orde batek Nafarroko Kirol Klub batean inguruan jarritako tuitaren ondoren eta grande marlaskak erantzun dio dagoeneko informazioa erreserbatua badagoelara eta erantzukizunen bat egonez gero gaiaren mamiraino joango direla. Txibitek eskerrak eman dizkio ministrori egindako bizitaren gatik, eta izandako dako jarreraren gatik, eta Espainiako gobernuak Nafarroa etortzeko gonbidapenari hain azkar erantzun izana ere eskertu dion. Kultura garaikidearen lehenengo ikastaroa antolatu du Nafarroako museoak datorri labetean. Kultur ondare eta artistikoetatik karatago doan arlo komplexuaren abriastasuna ikertzeko balio izango du. Dagoeneko zabaldu da kultura, labore eta kultua. Fenomeno komplexu baten hainbat ikuspegi titulupean, Nafarroko Museoa kantolatuta Iruñan egingo den kultur garaikidearen lehenengo ikastaroa izen emateko epea. Ikastaroa aurriaren hogeita lautiko hogeita zeira egingo da Iruñan arte guztia garaikidea da proiektuaren barne. Lan autonomoaren bigarren azokak egun da bost enpresa eta establezimendu bilduko ditu. Nafarroko gobernuak antroturiko ekitalde honetan, Autonomoek beren lanak edo zerbitzuak orkesteko aukera izanen dute, balu barten, irelaren hogeita sortzian eta hogeita bederatzean. Nafarroko gobernuak lan autonomoaren bigarren feria antolatu du eta bertan, eunta hogeita bos enpresak, saltokik eta establezimenduk beren lanak eta zerbitzuak aurkezteko aukera izanen dute larun batean hilako hogeita sortzia eta igandean hogeita bederatziak. ordu bitara eta lauretatik sortzira bitartean, balu harten iruñan guztira egun eta hogeita bose estan jarriko dira erakusketaretoan, atarian eta baluarteko plazan banatuta. Politika enpresarialaren nazioarteko proiekzioaren eta lanaren zuzendaritza nagusiak aurkeztu du programa eta urtengo edizioko berritasun gisa autonomoi emanen zaien protagonismo handiagoa nabarmendu du. Gainera garapen ekonomikoko eta enpresarialeko departamentuak Nafarroko gobernuko beste departamentu batzuen eta Lan Autonomoaren Nafarroko kontsilloren lankidetzaz aurrera pauso bat emandu aurten Nafarroko 2017-2020ko Lan Autonomoaren lehenengo planarekin. Lan Autonomoen diarduen personaren kanpo zeinbarne posizionamendua eta ikusgaitasuna hobetzeari dagokionez Lendabiziko eguneko ekitaldi nagusietako batean, Nafarroko lan autonomoa itortzeko 2000 emeretziko saria banatuko dira, lan autonomaren Nafarroko konseluak autaturiko amasei personaren artean. Guztira hogeita mazazpia autagai aurkeztu ziren. Saritutako personek jarduera motalitatearen arabera jasoko dute golardoa eta beraien ibilbide profesionalaren aipamen bere eginen da. Epaimaiak onako hauek zaritu ditu motalitatearen arabera. Enpresa esperientzerik onena Juan Carlos Pulido Borrego iruñako patxaran eneko enpresakoa. Emakumezkoen enpresa esperientzerik onena Maria Luisa Zufiaurre Ventura, Alsasu ML Moda enpresakoa. Gazten enpresa esperientzerik onena Diego Arpide Chamizo iruñako Dinabi Industria i Desarrollo SL enpresakoa. Desgaitasuna duen persona tarteko duen enpresa esperientzirik onena Cristina Garcia Aguayo, Olaz enpresan desgaitasunari eta osasun mentalari buruzko proiektuetan duena. Enpresa esperientzia berritzailerik onena Iker Ibero Iriarte Oibarko irude Navarra enpresakoan. Bestalde hainbat sektoretan hauexek jaso dituzte profesional honen golardoa. Nekazaritza beltza eta nekazaritza likadurako profesionalik onena Santiago Cordonagirre tuterako trinkete kozina de hostal enpresakoa. Iturgintza elektrizitate berokuntza, klima, klimatizazio gaz eta zuten prebentzio eta ingineritzatako profesionalik onena Ernesto Bravo Milabaior, familia 2 de Cordovilla enpresakoa. Eraikuntza, zurgintze, banisteria, pintura, igelseritza, kristalgintza, arkitektura, barroaldeen, diseinu eta pasajismoko profesionalik onena Jaione Elizalde Arbila uarteko, Jaione Elizalde Estilismo Inmobiliareko enpresakoan. Merkataritza, eungintza eta oinetakoen fabrikazioko profesionalik onena Pilar Ramirez Bilegas Arreko, Alimentazion Arre enpresakoan. Motor ibilgailuen konponketa eta metalgintza talerretako profesionalik onena, Guillermo Garde Fabre Riberiko Talleres Garde enpresakoan. Garraio eta biltegiratzeko profesionalik onena, Jesus Zapata Bueno Rocaforteko La Beloz Sanguesina esel enpresakoan. Ostalaritza, gozogintza, okintza eta opilgintzako profesionalik onena, Margarita Mugirozia Iruñako Sanpamar Obras esel enpresakoan lan autonomaren beste sektore batzutan hauexek izan dira sarituak. Informazioa, komunikazio, marketing eta publizitate informatika, robotika, administrazio jarduera, alkularitza, abokatu, gizarte, gradudun eta zerbitzu laguntzaletako profesionalik onena Beatriz Zazpe Laspidia Burgiko Labanderia Industrial Pirenaika Enpresakoa. Ezkuntza eta prestakuntza profesionalik onena Maria Jose Moriones Eskalera Tafalloko La Feria Akademik Akademiakoa. Osasun, edergintza eta zainketa farmazia eta animalien munduko profesionalik onena Tina Asensio Martinez Inuñako Macrolif SL enpresakoa arte, aizia eta entretenimendu jarduetarako eta zerbitzu soziokulturaletako profesionalik onena, Jesus Manuel Puerta Extremera, aizarrozko basaburua, kultura eta sormen industrien arloko profesionala. Alaber, epain aipamen bereixe egin du Maria Eugenia Etxarren, karreterok iruñak. Beratik, behobiera eginen den, ibilbide zikloturistak mugaz gaindiko ederbidea bizikleta festaren inguruko jarduerei hasiera emanen die. Bera eta Beobiaren artean urrengo larumatean hilako geitabia eginen den martxa zikloturistak Europako mugikortasuna mugikortasunaztearen barne, mugaz gaindiko ederbidea bizikleta festaren inguruan, eginen diren jardurei asiere die. Ederbidea proiektuaren barne antolaturiko martxa zikloturista beratik abiatuko da goizeko amarretan eta bidasoako bide berdea zeharkatuko du. Irun Beobian eginen den mugaz gaindiko ederbidea bizikleta festaren ere muraino. Baztan bidazoa turismo elkargoak Nafarroko gobernuko turismoko zuzendaritza nagusiarekin berako udalarekin eta baztanbidasoako bidasoako udalekin uraren baiarak zeder nagaralur batera antolaturiko martxa honetan parte hartzea debalde da eta nahi dutenek autobus zerbitzua izanen dute berara itzultzeko bertan finkatu baita ekitaldiaren egoitza. Ederbidea, bizikleta festaren erdigunea, irungo San Martialeko guduaren bigarren mendeurreneko plaza izanen da. Hamba bostetara irekiko da, publikoarendako eta jarduera programaz zabala antolatuko da bertan. Familiak naiz kiroltzalek animazioaz eta musikaz gozatzeko eta bizikleten elektrifikazioari naiz mekanikari buruzko talerretan edo gurpil gainekoz, Zirkullarduretan parte hartzeko aukera izanen dute taloak egin eta txikinen dako bizikleta eskolan disfrutatziaz gain. Gainera bizikleta bidezko bisitak giratuak eta argazki lehiak eta ginen dira eta informazio estanda jarriko dira zikloturismoko jarduerei buruzko eta mugikortasun jasangarriari buruz bizikleten debaldezko mailegoarekin batera bestea beste. Eder bidea mugaz gaindiko bizikleta bestan, Nafarro, Gipuzko eta Pirinio Atlantikoen arteko lankidetza bidezko jarduerei atxikita dago. Eder bidea deritzon bizikleta bidezko mugaz gaindiko mugikortasun iraunkortasunaren aldeko proiektuaren barnean. Eta hau, FEDER Europako Eskualde Garapenerako Funtsak kofinantzaturiko Interrek Poktefa Europar programan sartuta dago. Hauzitegi nazionalean saioa amaituta errugabetasun printzipia urratu zaiela salatu dute altsasuko gurasoek. Epaiketa amaitu eta balantzia egin dute altsasuko gurasoek bizituten eskubiden urraketa salatu dute oharbidez. Defensak azpi du guardia zibilak hauziaren prozesu osoa baldintzatu duela. Hasi instrukzio fasetik eta epaiketaren azken eguneraino, epaile nagusia guardia zibil batekin ezkondu egotiaz gain, guardia zibila berak kondekoratua delako. Hauzitegi gorena goizeko amarter ditan asida epaiari jarritako elegiteak aztertzen defensaren abokatuek beren arrazoi bideak eman eta geron. Naiz eta gertak izunekin lotzen dituen froga egiaztagarririk garririk emanez, zeme alaben errugabetasun presuntziorik ez dela errespetatu diote soek alzasuko gaztez, terroristak zirelakoan hitz egin dutela nabarmendu dute estigmatizazio horrek baldintzatu du bere aurkako epaiketa. Europan izan dira azken egunotan. Alsasuko gurasoa taldea eta baita ere Eusko Alderdi Jaitzalea EH Bildu, RC, PDK, Kompromis eta Unidas Podemosekin Espainiako Kongresuan gurasoek azaldu dutenez hauzian gertatutako eskubide urraketengatik kezka erakutsi dute denek bai eta han hoien alde lan egiteko beharra ere. Goizen eguraldi eguzkitsua dugu. Arratsaldean bero lainoak ugarituko dira eta baliteke trumoi ekaitza izatea. Aizia aldakorri biliko da, temperatura maksimoetan aldaketarik ez edo gutxi goko dira. Ostiralean zerua tarteka lainotxo egongo da, arratsaletik aurrera baliteke trumoi ekaitza izatea, egoik aldeko aize bizia ibiliko da bolada gogorrekin. Temperatura minima gutxi goko dira, maksimoetan aldaketarik ez. Iruñeko udalak informazio kanpaina abiatu du mugikortasuneko ordenantza berria ezautarazteko eta garraio bidez berdinen bizikidetza sustatzeko. Udalak jarduketa bat eginen du mugikortasuneko ordenantza berria betetzen ez duten oinezkoen mila bosteunte erurogeita pasabideetan izan ere, ez dituzten libre uzten arauak ezarritako aurreko bos metroak. Udalak eskatutako ikuskaritzan hirian dauden oinezkoen 2060 bederatzi pasabideak zenbatu eta aztertu dira. Konzertuak ipuin musikalak eta aurrendako lantegiak Pablo Sarasateren ondarea bizirik mantentzeko aste honetan kontestable zibiboksean programazio anitza izanen da. Musikari ospetsuaren eriotzaren eunta amaikagarren urte kariaz. Dagoeneko zabali dago izen emateko epea urritik abendura bitarte 6 kirol instalazioetan egiteko den helduentzako igeriketa kanpainarako. Txibite lendakatea grande marlaska jarduneko barne ministroari elarazitio polizia koordinaziorako duen kompromisoa herritarrei zerbitzu publikoa eskaintzearen. Kultura garaikidearen bigar lehenengo ikastaro antolatu du Nafarroko museoak datorren hilabetean. Kultura ondare eta artistikoetatik aratago doan arlo konplexoaren aberastasuna ikertzeko balio izango duen. lan autonomoaren bigarren azokak eunta hogeita bos enpresa eta establezimentu bilduko ditu Nafarroko gobernuak antolaturiko ekitaldiontan autonomoek beren lanak edo zerbitzuak aurkezteko aukera izanen dute, baluarten irailaren hogeita sortzian eta hogeita bederatzian. Beratik behobiara eginen den ibilalde zikloturistak mugaz gaindiko eder bidean, bizikleta bestaren inguruko jarduerei hasiera emanen dien. Auzipegi nazionalean saioa amaituta, errugabetasun printzipioa urratu zaiela salatu dute alsasuko gurasoek.